Bueno, orain hartu behar dugu une txiki bat, aurten berezia izango dugu, badakizue, Anduz kulturtaldea, 8. Erromeri eguna ontolatu dula, baina aurten, auzo udalarekin batera, Itziarko bi trikitilari gaztei, aipamen txiki bat edo une bat eman nahi diogu. Josune eta Naiara mesedez igo holtzara. Mesedez eta Jon Ostolaza. Naiara, Josune, sorpresa. Josune eta Naiara. Txalo, hauentzako. Beida, ez da erresa izaten, 2 urte jarraian herri bereko trikitilari txapelketa, hauek Zaldibarren gazten txapelketa egiten dan, 2 urtetako irabazlea dira. Josune Arakistan 2014 alaitzekin juntzan, eta Naiara Manzizidor 2015 Ez da erresa, 2 urte jarraipenean, herri bereko neskak, eta bertako irakasleak, Joseba eta Jon Ostolaza. Txalo bero bat. Hoi, jagoba. Auzo udalak eta Anduz kulturtaldeak, zapitxiki bat, eman nahi diete oroimenez, oroigarri bezala. Josunek, zene jarriko dio, jagoba, bere irakasleak. Zapian, zoriona Josune, Zaldibar 2014, azaroaren 30ean, Itziarko auzo udala. Zorionak. Eta Jonek, bere irakaslea jarriko dio Naiarari. Naiara lehen urtean izan zan, txapelduna, Jugatz Oleagekin. Hor ere berdin, zorionak, Naiara. Zaldibar, azaroaren 29ean, Itziarko auzo udalak. Jarraitu olasen, esan dugu, herri txikia, bihotza handia eta gauza handia dazkagu. Olasen, eskerrik asko eta disfrutatu dezazuela. Zoriona denai, irakasle eta denei. Eta orain dantzariak, aurrera!